ArcelorMittal Legasako langileak kalera atera dira. Enpresarekin bilera bat egin baino egun batzu lehenago, zuzendaritza planteatutako enplegu erregulazioko espedientaren aurka daudela berretsi dute. Azken azterketa Nafarroko Unibertsitate Publikoko medikuntzako lehen promozioko ikasleentzat. Ostatu turistikoen 39 titular zigortu dituzte Nafarroko Turismo Erregistroan inskribatua ez egoteagatik. Ollo lehendakari ordeak lankidetza hitzarmena berritu du Euskal Artzainak Ameriketan elkartearekin artzain Nafarren diaspora ezagutu eta zabaltzeko. Larrialdien aurrean tripulatutako aireontziekin dronak erabiltzea koordinatzen duen Europako proiektua amaitu du Nafarroak. 14 adituko osatutako batzorde bat arduratuko da Iruñako Erorien monumentuan eginen duten Memoria Demokratikoko eta Fascismoaren aurkako zentroaren edukia proposatzeaz, eta biktimarioaren inguruko kontakizuna izanen da lehentasuna. Iruñako udalak ez du 18 urte zazpiko emakumezkoen softballeko Europako txapelketa antolatzen lagunduko Israelgo selekzioa barne hartzen badu. ArcelorMittaleko dozenaka langilek senitartekoekin eta auzokidekin batera Legasa eta Doneztebe arteko 3 kilometroak egin dituzte. Enpresak Legasa eta Aguraingo Arabako lantegietarako planteatutako enplegu erregulazioko espedientearen aurka protesta egiteko. Pankarta baten atzean AMDS prozesin ez itxi lelopean 100 persona bildu dira. Batzordeak eta zuzendaritzak asteazken honetan maiatzako 28an ezarri duten bileraren aintzinetik negoziatzen jarraitzeko. ELA sindikatuak aste honetan salatu duenez zuzendaritza ez dago prest lantegi horietako 40 kaleratzeak negoziatzeko eta ez du proposamen berririk ekartzen bileretara. Enplegu erregulazioko espedientearen arrazoia justifikatu gabe jarraitzen du, baina kaleratzeak azpimarratzen ditu nabarmendu du. Sindikatuaren arabera enplegu etengabe suntsitzen ari da azken urteotan eta hori beste urras bada estrategia horretan. ELAk enpresaren inkongruentzia azpimarratu ditu, ez baita gai planteatutako neurria justifikatzeko eta beraz espedientea erretiratzea eskatzen du. Bueno, gaurko manifestazioa jendetsua izatea espero da, oraindik ere jendea etorriko da, zegin berri goititik ere etorriko ote diren, eta zegin nola dago kontu orain, nola daude langileak? Bueno, nik uste langileen egoera momentuen dela gazi gozoa, ez da? Txarra da, hain zuzen ere, momentu honetan dagolako mai gainean ere bat, 40 pertsona kaleratzea helburu duena, eta horre jartzen ditu incertidure egoera batean, beldur egoera batean, eta amorrugo egoera batean, seguramente ere bai, ez? Bai egia da, duela bere parte positiboa, eta gaur da horren ari bidea, ez? Ikusten ari gara, hasiera-hasieratik langileak oso batuak gaudela, eta gaurko manifestazioa esan bezala, horren adierazle oso argia da. Manifestazio honetan parte hartzen ari den jendea kontuan ukiteko, bada, Legasako plantako jendia, baita Aguraingo plantako jendia, baina baita ere Baiara osoetako langileak parte hartzen ari dira, ez? Azken finean gure irakurketarekin bat egiten dutelako, hau ez da bakarrikan Arcelor AMDSko langileen aurkako eraso bat, gure klasearen aurkako eraso bat da, eta baita ere Baiara honetako langile guztien aurkako eraso bat, ez? Eta horregatik ateratzen gara gaur kalera. Nazioarteko koiunturak baduzer ikusirik honekin, deslokalizazio kasu argia da, nola kontuak, nola ikusten duzu benetan? Bueno, gure ustez, hemen beste aurrerapauso bat dago, Arcelorrek 2009an martxan jarri zuen prozesuan, ezta? Gure orduz geroztik salatzen ari gara, bai mahai gainean jarri dituzten erten guztiak eta bai pixkanaka kaleratzen ari diren langile guztiekin, ez? Arcelorrek badugu interes bat, pixkanaka bere produzio guztia zentralizatzeko leku batean, helburu oso orgoi batekin, ez? Bere benefizioak maximizatzea eta gu leku alde batean eztea, ez? Zentzu hortan ez dugu konpartitzen enpresak jartzen dituen arrazoiak. Enpresak hitz egiten du arrazoi produktibo eta organizatiboen inguruan, baina gure ustez aurkeztutako dokumentazio guzti horrietan etengabe hor badago nolabaiteko bilokonduktore ekonomiko bat, eta hori akutsalatzen ari garela, ez? Kontuan ukita gainera, enpresak egiten duen planteamenduan, dala zentralizazioa Aguraingo plantan, hori eginda ere, ez luketela konponduko haiek esan duten arazoa. Konponduko luketen gauza bakarra izango litzatekela, ahorro ekonomiko bat edukiko luketela, eta inondik inora ez,
lan karga gehiago edukitzea. Negoziazioak nola daude momentu honetan bide mortuan, ez? Bai, bada hilabete bat gutxi gora bera negoziaketa hasi genituela, hasiera batean bi dokumentu aurkeztu zizkiguten, eta azkeneko bileretan egon garena batez ere izan da, dokumentu horien gaineko diskusioa aurrera eramaten, ez? Guk ez dugu esan bezala, konpartitzen enpresak jartzen dituen arrazoiak, eta gure ustez lehenengo puntua da, arlo honetan, nolabaiteko akordio, egoera estenatoki eroso batera iristea. Hau zoritxarrez, hilabeteko plazoan ez dugu lortu, urrengo astean ere, aurreko astean hobeto esan, erabaki genuen prorrogatzea negoziaketak, eta urrengo astean ere jarraituko dugu evidentemente negoziaketan, eta seguraski tokatuko zaigu, evidentemente berriz ere mahai gainean jartzea ez dugula konpartitzen orain arte ekarretako dokumentazioaren argumentazioa, baino punturen batean ere hitz egin beharko dugu zein den enpresak dakarren planteamendua. Ze gaur da eguna, non hilabete pasa dugu negoziatzen arrazoien inguruan, baino enpresak egin duen planteamendu bakarra da 40 pertsona kaleratu egin nahi dituela, besterik ez. Bale, eskualderako kolpelatza izanen litzateke, lerro bat iztea. Bai, zalantzari gabe, eta gaurko manifestazioaren helburua hori mahai gainean jartzea da ere, bai, ez? Azkenean guk ulertzen dugu eta analisia mahai gainean jarri behar da, eraso hau ez dela soilekan Arcelorreko langileen aurkako eraso bat, gure klase osoaren aurkako eraso bat da, eta batez ere Baiarako langileen aurkako eraso bat, ez? Hemen badera 40 lanpostu, suntsitzen baldin badera, etorkizuneko jendearentzako, 40 lanpostu gutxiago izango direla, eta gainera, enpresa honek, beste enpresa batzuekin eduki dezakeen harremanetan ere, galerak egongo dira, evidentemente, izan subkontratak, izan inguruko tailerrak eta barako. Ze atxikimendu izaten ari da eskualdeko erakundeen aldetik? Nik uste nabarmentzekoa dira, deitzaile bezala gu gaude atzian, baita ere komiteko parte den UGT sindikatua, okerez banago ere LAB sindikatua bat egin du manifestazioarekin, eta horre puntu importante bezala, azkeneko astetan, gure sindikatuetan kontaktuan jarri gara Baiarako udale ezberdinekin eta mozio bat aurkeztu dute udaletxe ezberdinetan, babesa helarazten langile guztioi eta gure irakurketarekin bat eginez. Pentsatzen dugu jende hau ere gaur hemen egongo dela eta aprobetxatzea ere aipamen bat egiteko Lofiseko langilei hemen daudela eta baita ere Arostegiako auziperatuei hemen parte hartzen ari gara. Zenbat denbora, espero duzue pixko bat negoziazio hauetan eramango duzuela zerbait ateratzeko? Zaila da esatea, ez? Guk hasiera batetik enpresaren planteamenduekin izaten genien. Enpresak hitz egin nahi baldin badu, irteera voluntarioen inguruan, rekolokazioen inguruan, aukera geneukala erea bertan bera utzi eta negoziaketa hau lasai asko eta inolako presiori gabe mahai gainean jartzea. Enpresak esaten zuen, evidentemente hori ez zuela egingo, orduan zaila da. Enpresaren asmoa bada, hemendikan eta abendura bitarte, pixkanaka kaleratze horiek gauzatzen jutea, orduan ikusiko dugu. Momentu honetan enpresak egin duen plantamendu bakarra dira 40 kaleratze, baina espero dugu hemendikan eta hurrengo astetara aurrera pauso batzuk mahai gainean jartzea ere bai. Mila esker. Zuei. Poliki joan ziren hori, bajatzen jendia, kanbio batzuk ez dugunak enteintzen, enpresan aldetik eta segitzen zuen bitartin ez da gaizki. Azkenean alietu da puntu batara, tokatu dena, ez du ulertzen. Egungo ekonomiari, egun kapitalismo honeri, zer esanen zen niokete? Beti ere oroitu behar dugu, hor gaudela personak ere bai, eta familiak eta bizi bat egin naia. Hori da gauz bat, ekonomiak aldetikan ez dutela behin pentsatzen familiatan eta langinen dena bakarra baliduna dirua eta horreri behitzen dute bakarra. Ganantziak eta ganantziak. Zuek sumatu duzue, produzioan edo ekoizpenean jetxiera eta olako gauzarik edo ez? Hombre, urte guztien bai izan dute alte baju, ez da beti mantentxu lana askorikan, bino gugaren langilekin,
Bazen, aintzino segitzeko nahiko, zertuz gara jende gutxi azkenin, hori, produzinia tetzeko eta hori. Beraz, ikusten duzu etorkizuna izaten aldula, bakarrik erabaki batela lekuz aldatzeko hemengo produzioa beste toki batera eman, ez da? Horixen da bera. Azkenin hemen Neymar dute bertzeleku batin, ez du enteintzen nola, ez du sentidurik arrautzen, hola da. Baduzu itxaropenik, enpresak ulertuko duela zuen planteamentua edo zail ikusten duzue? Ez dakit, negoziaketa nahi dire erraten... Gure helburua hori da, segitzea hauekin guain, haber ze atetzen den mailan eta haber ze borontea duen enpresak segitzeko. Zue pentsatzen duzu baita ere, bertako erakundeak, hau da, udaletxeak eta hola baita ere implikatzea gai honetan eta nola baita enpresai eskatzea, bueno, beharrezkoa dela ekoizpen hori hemen? Bai, uste du parte bat importantia dela. Naiz bera, naiz gobierno nagarra eta denak saiatu behar direla guri laguntzen eta ez guri bakarri. Hemengo fabrika guziari, zertaz gaur gugu tokatzea gara, baina bertzen bat izatalde bertze bat. Da denantzako lara inmar dena hor. Mire esker. Vale, hori. Momentu honetan, zenbat langilei eragingo zien honek? Momentuz 33 lagun. 33 berrogei lagun, apuraingoak hartute 40 lagun. Oin ez da zifra esatu, 33 seguro legasan, eta gero beste zazpi apurain irabazan. Hori ez zifrak manejatzen duenak enpresa. Eta hemen gaude itxaroten, ze dezizio, bai negoziaketak, baina bueno, ez doaz oso ongi, eta kaleratzea segitzen dute.
Bertizararako alkate bezala, ze suposatzen du honek eskualdeko? Pues notizi txarra dire, ez Bertizarano bakarrik, Baiare gutzindako eta erreka bidazo, bazan bidazo denan dako. Holko enpresa bat, olaztia guintaka txarra da.
Larunbat honetan kalera irten gara. ArcelorMittalek, Legasa eta Aguraingo lantegietako langileen aurka egindako eraso berria salatzeko. Enplegua erregulatzeko espedientea aurkeztea urrats berri bat da multinazional honek aspaldidanik aplikatzen duen desindustrializazio estrategian. Enpleguaren, duintasunaren eta gure eskualdeen etorkizunaren kontura etekinak handitzeko helburu bakarrarekin. Denbora daramagu ArcelorMittalen politikak salatzen. Zuzendaritza bulegoetatik hartutako erabakiak, lanzentruen errealitatetik eta egunez egun bizirik mantentzen dituzten pertsonengatik erabarrurrun daudenak. Erabaki horiek ez dira irizpide industrialetan oinarritzen, ez jasangarritasunean. Enpresen itxiera eta desmantelamendua dakarten logika espekulatibo hutsa dute atzean. Ehunka familia langabezira kondenatu. Ez gara besoa gurutzatuta geratuko. Enplegu erregulazioko espedientea berehala erretiratzea eta Legasa eta Aguraingo lantegien oraingo eta etorkizuneko bideragarritasuna bermatuko duen inbertsio plan bat martxan jartzea eskatzen dugu. Baita enpleguari eustea ere. Industria ezin da trukerako txanpona izan. Ez da erabakiak aurpegira eman gabe hartzen dituzten zuzendarientzako kideen joko zelaia ere. Herritarrei, gizarte eragilei eta erakundei dei egiten diegu jarrera argia izan dezaten. Edo langileekin, edo enplegua eta lurraldea suntsitzen dutenekin. Ez gaude bakarrik, erakutsi dugu badakigula antolatzen eta borrokatzen. Hor dago 100 egun baino gehiagoko loziseko langileen greba, non esan zuten nahikoa zela zuzendaritza batek ezarritako prekaritatearekin. Hauek hotzanak eta isildoak nahi zituzten bitartean. Edo Benito Meni langileen greba, zaintzako langileek duintasunez defendatu baitzituzten beren eskubideak. Eta ezin dugu ahaztu, aroztegia gelditu kolektiboaren borroka, lurraldearen suntsipena interes pribatuen aurrean jartzen duena. Eta arlo sozialetik ere, sakean oinarritzen den eredu honi aurre egin daitekeela erakusten duena. Borroka horiek guztiek sustraibera dute. Onura ekonomikoa bizitzaren, enpleguaren eta guztien ongizateren aurretik lehenesten duen eredu bat arbuiatzea. Larunbat honetan kalea izango da gure borroka tresna. Enplegua defendatzea, bizitza defendatzea delako. Industriari gabe ez dagoelako etorkizunik. Ez diegulako utziko gurea dena lapurtzen. ArcelorMittalen ererik ez. Borrokara! Bide bakarra! Borrokara! Bide bakarra! Borrokara! Bide bakarra! Borrokara! Bide bakarra! Bai, erradiazu, honek ze suposatuko du eskualdentzat, aurrera ateratzen bada? Bueno, laburbelduz enplegua suntsitu, desagertuko da lantegi bat, eta 40 langile joango dira kalera. Eta Legasa herri txiki bat da, gainera dago hemen iparraldean, eta industria suntsitzea holako zonalde baterako berri oso txarra da bai. Zerolako atxikimendua jasotzen ari zate eskualdeko erakundeetatik? Orain gaude prestatzen mozio batzuk udaletxetan aurkezteko, orduan hurrengo egunetan jakingo dugu atxikimenduak baldin baduten, ala ez. Orduan horrek eran nahi du, mobilizazioekin jarraituko duzuela? Bai, oraindikan periodo de konsultas ez da bukatu, oraindikan ez dakigu zer neurriak ezarriko ditu enpresak, eta guk jarraituko dugu borrokan enplegua defendatzeko. Mila esker. Nafarroko Unibertsitate Publikoko Medikuntza graduko lehen promozioko 6. mailako 60 ikaslek beren gaitasun kliniko eta komunikatiboen azken ebaluazioa egin dute, Bianako Printzia kanpo konsultetarako zentroan egin den froga batean. Ikasleek 42 pazienteri arreta emateko trebetasunak erakutsi behar izan dituzte, 30 ebaluatzailearen eta 12 koordinatzailearen aintzinean. Nafarroko presidentea ikaslek egindako azterketako baten simulazioaren lekuko izan da. Ekitaldian, lehendakariak nabarmendu duenez, Nafarroko Unibertsitate Publikoen medikuntza ikasketak abian jartzea, urte askoan osasun publikoak unibertsitate hezkuntza publikoarekin lotuta egon behar duela sinetsita geunden persona askoren irrika izan zen. Ildo horretan, gradu hortako lehen promozioaren graduazioarekin, eragile guztien ekitatea bermatu behar den
osasun sistema baten zirkulua ixten da, gaineratu du. Nafarroko gobernuak turismo zuzendaritza nagusiaren bitartez 3.000 euroko zigorra ezarri die 39 ostatu turistikoren titularrei, Nafarroko turismo erregistroan inskribatuta ez egoteagatik. Bertan, gaur egun 1.303 apartamentu daude erregistratuta. 39 zehapenetatik, 33 2024an hasi ziren eta 6 aurten. Ezarritako zehapenak batez ere Iruñeko ostatuei dagozkie. Era berean turismo iraupen laburreko errentamenduen leihatila digital bakarrera txiki da eta hoien artean turistikoak daude, etxe bizitza eta hiria agenda ministeritzak abian jarritakoa. Turismo ostatuen sektorerarentzako gehien bat araudia betez jarduten baitu berme bat da. Administrazioak kontrola hobetzen baitute. Izan ere, plataforma digitalek argitaratutako iragarki bakoitzaren jabetza erregistratzaileen elkargoak emandako erregistroa sartzea erraistu beharko dute. Uztailaren 2 aintzinera esleitutako kode hori ezinbesteko baldintza izango da alokairu turistikoetarako etxe bizitzak merkaturatzeko. Gogoratu behar da leihatila digital bakarra Europako Parlamentuaren eta Kontseiluaren 2024ko erreglamenduaren eskakizun badela, 2024ko apirilaren 11koa. Iraupen laburreko ostatuak alokatzeko zerbitzui buruzko datuak biltzeari buruzkoa. Zerbitzu berri horrek etxe bizitza eskuratzeko gardentasuna eta iraunkortasuna hobetzeko helburua ere beteko du. Halere, Nafarroko Gobernuko turismo zuzendaritza nagusiak gogorarazi du erabilera turistikoko etxe bizitzei jarduera lizentzia emateko eskumen hau udalarena dela soilik, eta Nafarroan jarduera hori antolatzen edo mugatzen lagunduko duten hainbat mekanismoren mende egon daitekela. Nafarroko Gobernuko lehendakariorde eta memoria eta bizikidetzako kanpo ekintzako kontseilaria Ana Ollok hitzarmena berritu du Euskal Artzainak Ameriketan elkartearekin. 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen erdialdera arte batez ere Ameriketako estatu batuetara emigratu zuten milaka nafarren errealitatea Nafarroan zabaltzeko. Euskal Artzainak Ameriketan elkartearen izenean bere presidentea Laura Igantzik berretsi du hitzarmena. Nafarroko gobernuarekin egindako hitzarmen honen bidez, Euskal Artzainak Ameriketan elkarteak konpromiso hartzen du jatorrizko herrietan kultur jarduera desberdinak antolatzeko, persona hoien istorioa eta bizipena zabaltzeko. Bere proposamena aurreko deialdian bezala, herri hoietatik proiektu ibiltari batekin ibilbide bat diseinatzea da. Lan bila eta bizimodu hobearen bila emigratu zuten persona gehienak Bortzirietatik, Baztandik, Malerrekatik, Erroibarretik, Aezkoatik, Aitzabertik, Larraundik edo Nafarro beretik zetozen. Baita Lizarraldeko eta abeltzaintza tradizio zuten beste ibar eta herri batzuetatik ere. Zaila da zenbat nafarrek zeharkatu zuten Ozeano Atlantikoko zenbatzea, hoietako batzuk estatu batuetarantz eta hoien barruan parte handi bat artzaintza lanak egiteko batez ere Kalifornia, Nevada, Idaho eta Arizona estatuetara. Halere, Nafarroko Unibertsitate Publikoak egindako azterlanan batzuen arabera 20.000 pertsona inguru izan daitezke. Euskal Artzainak Ameriketan irabazi asmorik gabeko elkarteak Nafarroan du egoitza eta bere helburuen artean ditu Ameriketako estatu batuetara emigratu zuten artzain gazte hoien lana aitortzea, haien historia zabaltzeko, kultur jarduerak antolatzea eta artzain hoien bizitzaren inguruko ikerketak eta dokumentazioa burutzea. Barneko Funtzio Publikoko eta Justizia Kontseilari Amparo López izan da Pirineon Hegaldien Nazioarteko Zentroan Irunberrin, UELCOM proiektu europarraren amaiera ekitaldian. Proiektuan Nafarroko, Espainiako, Italiako eta Frantziako bertze operadore batzukin batera parte hartzen du dronak hainbat eremutan erabiltzea aztertzeko. Foru komunitatearen kasuan tripulaziorik gabeko aireontzi horiek larrialdiaren kudeaketan erabiltzera bideratu da.
Aurkezpenean simulazio bat eginda eta aireko espazio berean lan desberdinak egiten ari ziren 4 dronek parte hartu dute. Sute batean larrialdietako helikoptero batek eta aire espazio bera duen hegazkin txiki batek hartu dute parte. Enairek eta Eurokontrolek eskatutako parametroen barruan dronen hegaldiak arriskutsutzat jotzen diren ingurunetan kudeatzen eta kontrolatzen dituen software baten bidez monitorizatu da naben hegaldia segurtasun eremuak direlako eta tripulaziorik gabeko hegazkinek bat egiten dute eremuak direlako. Hala, larrialdi egoera batean software horren bidez dronetako pilotuei jakinarazten zaie lurreratu egin behar direla, tripulatutako aireontzi bat aire espazio hortan sartuko delako, eta eremu horretan ontzi horiek daudela ere ohartarazten zaie, beharrezko neurriak har ditzaten. Proiektu honen esparruan egin diren frogen helburua datua biltzea izan da, sistemetan egon daitezken akatsak detektatzeko eta zuzentzeko datuak emateko. Hamalau adituko osatutako aditu batzorde batek erorien monumentuan sortzea aurrikusten den memoria demokratikoaren eta fascismoaren aurkako etorkizuneko interpretazio zentroaren edukiak proposatuko ditu. Eduki hoien lehentasuna izango da biktimarioek nortzuk izan ziren eta gerra zibilean eta erregimen frankistan errepresio eta heriotza garai hori nola garatu zen azaltzea. Horrela, espazio bakarra lortuko da memoriari lotutako espazio eta leku guztietan eta etorkizuneko memoriaren institutuekiko koordinazioa eta osaketa. Zentroa sortzeak erorien monumentuaren babes maila aldatzera behartzen du eta neurri hori astelehen honetan hartuko du gobernu batzordeak. Erabaki hori Bianako printzea eta kultura zuzendaritza nagusiari helaraziko zaie eta haren nahitaezko txosten lotesteak osatuko du prozesua. Memoria historikoa interpretatzeko eta fascismoa salatzeko etorkizuneko zentroak ospe handiko 14 adituren aholkularitza izango du. Hoien artean daude, Jose Miguel Gaston, historian doktorea, Ustarizko Jeronimo Ekonomia eta Gizarte Historiaren Institutuko presidente izan zena, eta Nafarroko Memoriaren Institutuko zuzendaria eta hainbat argitalpenen egilea. Halaber historian doktorea ikertzailea eta irakaslea den Cesar Laiana Ilundain, Nafarroko Memoriaren Institutuko dokumentazio saileko burua. Halaber Fernando Mendiola Gonzalo irakasle eta historian doktorea Nafarroko Unibertsitate Publikoko Nafarroko Memoria Historikoaren funts dokumentalaren zuzendariak eta historian doktore eta irakaslea den Emilio Majuelo Gile. 7 liburu eta dozenaka artikulu argitaratu dituenak parte hartuko dute aholku batzordean. Hoiekin batera Asun Larreta Iesa gizarte mugimenduetako irakasle eta aktivista eraildako Maixoren Biloba eta fascismoari aurre egiteko militanten ondorengoa, eta Matilde Eiroa San Francisco irakaslea. 1936, 1975 aldiko ikertzailea, errepresioaren, emakumen historiaren, nazioarteko harremanen eta komunikabideen gaietan oinarrituta. Aditu talde honen atariko lanak hasi dira dagoeneko, baina aste honetan emango zaio hasiera ofizialari. Iruñeko udalak lantzen duen ibilbide orria da, batzorde horrek edukien proposamen bat aurkeztu ahal izatea irailaren erdialderako. Iruñako udaleko gobernu taldeak EH Bildu, Gero Abaik eta Kontigo Zurekin taldeak bilera batean erabaki dute ez duela 18 urtez azpiko emakumezkoen Europako 18. softball txapelketa antolatzen eta egiten lagunduko. Txapelketa hori uztailaren 20-tik 26 bitartean egingo da Iruñan eta Burlatan, Israelgo selekzioa bertan dagoen bitartean. Ulertzen dugu Iruñeko udalak eta hori kudeatzen duen gobernu taldeak ezin dutela bertze aldera begiratu, Israelgo estatu Palestinan egiten ari denaren aintzinean. Dio, lortutako akordioak. Gobernu taldea osatzen duten 3 alderdiak Palestinar herriari babesa ematen diotela, giza eskubideak baldintzari gabe defendatzen dituztela eta Israelgo estatu Gazako zerrendan praktikan jartzen ari den praktika genozidak
irrika kolonialistak eta mehatxu anexionistak gaitzesten dituztela aldarrikatzen dute. Hori bai, gobernu taldea prest dago ekitaldiaren antolaketan inplikatutako eragile guztiekin lan egiteko baldin eta erakunde antolatzaileak eskaera horri erantzuten badio. Emakumezkoen 18 urtez azpiko softball Europako txapelketan, Nafarroko Unibertsitate Publikoko eta Burlatako zelaietan jokatzea aurrikusten dena, Txekiar Errepublika, Italia, Irlanda, Herbehereak, Britainia Handia, Ukraina, Frantzia, Espainia, Alemania, Austria, Belgika, Kroazia, Suedia, Polonia, Hungaria, Danimarka, Turkia eta Israelgo selekzioek hartu behar zuten parte.